Urrengo izlaria, Lizarragi ikastolako Maider Etxeniz, eta berak hitz egingo dugu Lizarragi ikastolak egin duten hizkuntza proiektuari buruz. Bueno, eguno, barkatu, bengo aizonek ere gehiari ez du laguntzen eta hontan. Lizarragi ikastola. Azteko aipatu guztiz bat, Karmelek aipatu duen guztiarekin. Berak esandako entzuterakoan esaten bueno, ni hemen soberan nago, bai? Ze azkenean mezua berbera da, mezu berdina da. Hasi baino lehen, bai, gustatuko litzaidake pixka bat ikastolaren testu ingurua, zein izan den, zeintzuk izan diren ikastolak zituen aurrekariak, ikastola beraren hizkuntz proiektua eraiki aurretik, ze hizkuntz proiektua egin baldin bazen ikastolan izan zen aurrekari batzuk bazeudelako eta horren beharra klaustroak berak ikusi zuelako. Ikastola 1990 urtean sortu zen, testu inguru soziolinguistiko erdaldun batean, eta han ikastola sortzera okizuten familia hoien nahia, haien seme-alabak euskarazko murgiltze eredu batean txertatzea zen, nahiz eta beraiek euskaldunak ez izan. Modu hortan, hasiera batean euskararen normalkuntzarako bide horretan 1980 urtean euskaraz bizi proiektuan beste 4 ikastolekin batera hasi zen. Ikastolaz kanpoko eremuan ere euskaraz aritzeko aukera horiek eskaintzeko bide horretan. Gerora, 1980 urtean, ja ordurako euskaran ardaztutako eleaniztasuna bultzatu nahian 4 urterekin inglesa ikasten hasi ziren, duela 28 urte, eta ondoren ahozkotasuna, lehen aipatu den ahozkotasuna, eta ulermena ere lantzen ziren. Baina lantzen ziren oso modu isolatuan, txanpinoi baten moduan. Ulermen alde batetik zegoen, ahozkotasuna bestetik zegoen, euskaren normalkuntza gelaz kanpoko eremu hori biltzen zuena beste alde batetik zegoen, eta 2002 urtean, ikastolen elkarteari esker, aukera izan zuen ikastolak hizkuntz proiektua taldean sartzeko. Hasiera batean proiektu pilotu bat zen, hainbat ikastolek parte hartuko genuena, baina egia da, horiei esker, hainbat tresna izan genituen, gure hizkuntz proiektua, gurea eta ikastolarena eraikitzeko horretan. Eta hizkuntz proiektu horri esker, eta lehen Karmelek aipatu duen hori, hizkuntz proiektua zalantzarik gabe autuak egiteko proiektu bat da, proiektu hori eraikitzeko aukeraketak egin behar dira, zer bai eta zer ez, zer orain eta zer gero, guzti ezin delako orain, bai, hori aipatuko dugu. Eta modu hortan ikastolak egin zuen autua izan zen, hortxe jartzen duena, euskaran ardaztutako ikasle eleanitzak. Hori da ikastolak nahi zuena. Eta bide horretan, hori da. Hemen, hau izan da prozesua, bai, izan da, eta izaten ari da prozesua, hizkuntz proiektu ez delako egin eta hor geratzen den zerbait, etengabe egokitzen joan behar duen zerbait baita, eta hau izan zen, nolabait, prozesuaren hasiera duela 16 urte. Hasiera batean, hausnarketa fase bat egon zen, ezinbestekoa. Zergatik ezinbestekoa? Azkenean, hizkuntz proiektua badelako eskola komunitate osoaren proiektua. Hemen ari gara irakasleen inguruan, baina eskola bateko hizkuntz proiektuak ezin ditu irakasleak bakarrik kontutan hartu. Zebai egia da, eta lehen aipatu da ez, eskolan ordu asko pasatzen dituzte, bai, baina eskolan gela barruan ez dituzte hainbeste ordu pasatzen. Beraien bizitzaren parte horretan. Orduan, hausnarketa horretan, sentsibilizazio horretan, klaustro osoak parte hartu behar zuen, hausnarketa horretan klaustro osoak sentitu behar zuen beharra, hizkuntz proiektu baten beharra, eta nolabait horrek eman zion hasierako bultzada hori. Horrek eraman gintuen diagnostikora, lehen Karmelek hori ere aipatu du, ezinbestekoa eta klabea. Benetako diagnostiko erreal bat egitea.
erreala eta egiten dena zentro guztietan egiten dira gauzak. Zentro guztietan dago hizkuntza azkenean gure tresna da. Gure komunikatzeko tresna eta bitzeko tresna arlo guztietan, ez hizkuntza arloetan bakarrik. Orduan, diagnostikoak izan behar du erreala, benetan, eta ikusi zein den gure abiapuntua eta nondik abiatzen garen. Eta nondik abiatzen garen ez bakarrik gela barruan. Ikastola, gure kasuan ikastolan edo eskola osoa eta hezkuntza komunitate osoa hartu behar du parte eta diagnostikatu behar da hezkuntza komunitate osoa. Eta eremu guztietan. Diagnostikoa, denbora asko eskatzen duen kontu bat. Baina ez da alperri galdutako denbora, alderantziz, inbertsio bat da. Inbertsio bat da ikusteko benetan non gauden eta nondik abiatuko garen. Ez lehen aipatu den bezala, etengabe zerotik hasteko horretan. Gauzak egiten direlako. Horrek eman zuen behin diagnostikoa ikasturte oso bat eman genuen diagnostikoa egiten, ikasturte osoa, orduak, galdetegi pila, irakasleak nazkatzeko adina, bai, hori egia da, eta horrek ekarri zuen hasierako hizkuntz proiektu baten idazketa. Ikusi genuen, zer nahi genuen. Zer nolako ikasleak nahi genituen, ikasleen irtera profila, nahiz eta kontzeptua gaur egun ezarritako kontzeptu bat den, sakonean beti egon den kontzeptua izan da hori. Orduan, hizkuntz proiektuaren idazketa horrek ekarri zigun nolabait gure ikasleen irtera profilak zein izan behar zuen. Eta argi genuen izan behar zuela lehen esan bezala, euskeran argaztutako ikasle eleanitzak nahi genituen. Dokumentu hori idatzi ondoren ikusi genuen, hortara iristeko zeintzuk dira guk, beharrak ikusi genituen zeintzuk ziren, indarguneak ere ikusi genituen zeintzuk ziren, behar hauetan guztietan, ehundik gorako beharrak atera ziren, markatu behar ziren lehentasunak, behar horiei erantzutea ezinezkoa zen. Eta lehentasun horiek ez ditu zuzendaritza taldeak markatuko, ez du guraso batzordeak markatuko. Guztion implikazioa nahi baldin badugu, guztiok zehaztu behar ditugu lehentasun horiek zeintzuk diren. Eta neurri horretan lehentasun estrategikoak zehazte horretan berriz ere klaustro osoak parte hartu zuen. Beharretako bakoitza baloratu zuen. Baloratu zuen alde batetik zer nolako lehentasuna zuen, zein mailatan lehenesten zen behar hori. Zein nolako egingarritasuna zuen. Eta horren arabera, matematikoki ziren kalkuloak, eta horren arabera lehentasunak zehaztu, eta hortik plan estrategikoa ere zen. Plan estrategikoak, argi dago plan estrategiko horrek helburu lorgarriak izan behar dituela. Ezin ditugu helburuak zeruan jarri lurrazpian gaudenean, horrek eragiten duelako azkenean irakaslearen frustrazioa, ez ditugu gauzak lortzen, ez gara ongiari, ezkortasun hortan erorita ez dugu aurrera egingo. Eta, plan estrategikoa da, helburuak dira, eta hemengo holtza honek bezala bertigoa ematen duen zerbait da. Horrela delako. Nola kudeatu. Beharrak hauek dira. Hasiera batean, lau urtetan zehar garatu beharrekoak edo. Hemendik 4 urtera lortu nahi ditugun helburuak dira. Baina horiek gauzatu behar ditugu. Eta nola? Ikastolan erabaki zen, hobekuntza taldeak txertatzea. Plan estrategikoa zarri zenean, baziren hainbat helburu estrategiko hizkuntzarekin lotuak zeudenak, baino ez bakarrik hizkuntzarekin lotuak. Hobekuntza taldeak, hemen agertzen diren hobekuntza talde horiek hor jarritu danak dira, besterik gabe hizkuntzarekin lotura zuzena zuten hobekuntza taldeak. Baina hortaz gain baziren beste alderdiak edo lantzen zituzten hobekuntza taldeak ere badira oraindik ere. Hobekuntza talde horietan, batetik ulermena, tradizioa zuen kontua zen ikastolan, ahozkotasuna, testu idatzien ekoizpena, euskaraz bizi eta hizkuntz proiektua. Horiek izan ziren, ezarri ziren hobekuntza talde horiek, hobekuntza talde hauen funtzionamenduan, hobekuntza talde horietan partaideak irakasle guztiak dira, irakasle guztiak sartuta daude hobekuntza taldeetan, batean ez baldin bada beste batean, eta hobekuntza talde bakoitzean etapa desberdinetako irakasleak daude. Haur hezkuntzako irakasleak, lehen hezkuntzako irakasleak eta DBH-ko irakasleak. Zergatik? Ikusten zelako ikastola mailako proiektua izanik,
3 urtetan hasi eta 16 urte bitarteko kontuak izan behar zutela. Orduan, horrek eskatzen zuen koordinazio vertikala. Horizontala ziurtatuagoa zegoen, baina vertikal horren beharra bazegoen. Eta, talde horietako bakoitzen funtzionamendua izaten da, beraiek markatzen dute urteko plana zein den, plan estrategikotik abiatuta urteko plana zein izango den, taldeak berak, irakasleek beraiek erabakitzen dute, hori zuzendaritzarekin kontrastatzen da, balioztatu edo egiten du zuzendaritzak. Abantaila, honek lagundu zuen sistematizazioan, urtero proiektu horiek gauzatuko dira 3 urteetan hasi eta DBH-era bitarte, DBH bukatu bitarte, etapa guztiak kontemplatuak daude, horietako bakoitzean, eta garrantzitsuena, irakaslei ematen zaie protagonismoa. Eta protagonista diren neurrian, lan egiteko motivazioa, lehen hitz egin den motivazioa ere hor dago. Eta beraiek dira lehen Karmelek ere aipatu du ebaluazioa. Ezinbestekoa da ebaluatzea. Ebaluatzea urteko plan, ebaluatzea plan estrategikoa, ebaluatzea egiten diren kontu guztia. Ebaluatzen ez baldin bada, denborarekin galdu egiten den kontua delako. Irakasle guzti protagonismoa lehen, aipatu da hemen. Aritu gara esaten, bai, ikasleak jarri behar ditugu horretan, baina guk sentitu behar dugu ikasleek zer sentitzen duten, ona gore igotzen garenean eta hauz hitz egin behar dugunean, beraiei hauz hitz egitea eskatzen diegunean, nola sentitzen gara. Ikusi behar dugu eta jakin behar dugu beraiek nola sentitzen duten, ezagutzeko haiek ere zen zailtasun izan behar dituzten. Eta hobekuntza talde hauetan, nolabait hori da lortzen dena irakaslegoaren aldetik. Emaitzak, hobekuntza talde hauei esker, lortu dena izan da, ikastola helburu didaktikoekin egiten dulan, ebaluazioa helburu didaktikoen araberakoa izaten da, eta honekin lortu dena izan da, batetik, irakasle guztiak dira hizkuntza irakasle, arlo guztietan daude ahozkotasun helburuak eta ulermen helburuak. Daude eta ebaluatu egiten dira, beraz, hizkuntza ez den arloetan ere, hizkuntza ebaluatu egiten da. Hortarako, lantalde hauek aldez aurretik urteko plan horretan, hasierako planean, edo hasierako urte horietan, etzen gela barrura begira, gehiago zen, eta hor batez ere hizkuntza irakasleek hartu zuten gidaritza, bazen protokolatzea. Ahozkotasuna, ahozkotasuna landu behar baldin badute irakasle guztiek, zeren arabera ebaluatuko dute. Irakaslei ere formazio hori eskaini behar zitzaien, eta protokolatu zen zer eskatu 3 urtetan, eta nola bukatu 16 urtetan. Eta modu hortan mailakatu zen bai ahozkotasuna, bai ulermena, hori guztia. Hau horrela dago, oso ondo dago, baina hizkuntz proiektuak lehen esan bezala eskatzen duena da esku hartzea ikastolako eremu guztietan. Hobekuntza taldeak gela barruari begira daude, baino gelaz kanpokoa eta eremu instituzionala ere ezin dira ahaztu. Hor ere badaudelako gure ikasleak. Orduan, ezinbestean lehen aipatu da, talde eragilea. Talde eragileak ezinbestekoak dira. Badago hizkuntz proiektua talde eragilea, hobekuntza taldean lehen aipatu den hizkuntz proiektua taldearena, eta talde honen osaera batetik zuzendaria dago bertan, talde horretan zuzendaria egongo da, zuzendaria edo zuzendaritza taldeko kideren bat, hizkuntz proiektuaren dinamizatzaile orokor bat dago, nolabait guztiaren ikuspegi orokorra izango duena, gela barruko dinamizatzailea dago, euskeraz bizi dinamizatzailea dago, eta eskolaz kanpoko ekintzen dinamizatzailea dago. Modu hortara ziurtatzen genuen, plan estrategikoan eremu guztia kontemplatuak zeudenez, eremu horietan guztietan lan egiten dela. Talde eragile hau 10 moduan zabaldu egiten da, zergatik, bai gela barruko dinamizatzaileak bere
azpitaldea duelako, eta azpitalde horretan hizkuntz mintegiko buruekin, hizkuntza desberdinetako mintegi buruekin elkartuko da, euskeraz bizi dinamizatzailea bera elkartuko da gelaz kanpoko eremuan aritzen diren beste dinamizatzaileekin, eta eskolaz kanpoko ekintzen dinamizatzailea hezitzaileekin, eskolaz kanpoko ekintzetan aritzen diren hezitzaileekin. Beraiei hizkuntza helburuak finkatzen laguntzeko, ez ekintzak berak dituen helburuak bakarrik, ekintza horiei beraiei hizkuntza helburuak ere finkatzen laguntzeko eta ebaluatzeko. Ebaluatu egiten delako. Zein da kontua? Zailtasunak asko. Zailtasunak hezkuntza komunitate osoaren implikazioa lortzea. Hasiera batean oso erresa da, mantentzea ez da horren erresa. Etengabe elikatzen aritu beharreko kontua da. Eta penarteko komunikazioa, hori ere erantzun behar zaio, ordutegiak desberdinak dira, hortarako tarteak eskaini behar dira. Hainbestetan atera zaigun denbora, denbora mordoa eta betikoa, ez daukagu denborarik. Irakasle guztiak, hizkuntza irakasle ere badirela sinistea. Hasiera batean, kosta egiten zen, edukia delako garrantzitsuena, ez da? Irakasleontzat matematika, naturzientzietako edukiak, eta hizkuntza, ez gara konturatzen gure tresna dela. Naturzientziak irakasteko tresna, azkenean hizkuntza bera dela. Eta gero, eremu guztietan esku hartzea, implikazio maila desberdina delako. Klabeak, zeintzuk izan dira klabeak honek aurrera egin dezan, batetik zuzendaritzaren implikazioa, ezinbestekoa. Zuzendaritzaren implikaziorik ez baldin badago, ezin da honekin aurrera egin. Ezin da honekin aurrera egin, badirelako eremu ugari, ez daudenak irakasleen esku. Diagnostiko erreala egitea. Hori klabea da. Jakin behar dugu non gauden benetan. Benetan, eta nondik abiatzen garen, eta urratsak hortik aurrera jarriko ditugu helburu lorgarriak. Ez baldin badakigu non gauden, finkatzen ditugun helburuak ez dakigu lorgarriak diren edo ez diren. Eremu guztia kontutan hartzea. Hartu behar dira eremu guztia. Etapa guztietan eragitea. Jardunbide bateratuak izan daitezen. Eta ez modu isolatuan irakasle batek, maila batek egiteko kontu bat. Hori albidetzeko eta penarteko koordinazio tarteak ezartzea. Eta hori bai da zuzendaritzaren egitekoa. Ordu osagarrietan egitekoak bideratu eta egiteko amankomunak bideratu eta penartean eta tarteak eskaini hortarako. Hobekuntza taldeak eratzea. Azkenean horrek ematen dio irakaslegoari protagonismoa eta horrek ematen du implikazioa. Sistematizazioa, sistematizatu egin behar dira. Eta sistematizatzeko modua gurean helburu didaktikoetan hori txertatzea eta unitate didaktikoen parte izatea. Bai ulermena, bai hozkotasuna. Ez hizkuntza arloetan bakarrik. Hizkuntz proiektua taldea sortzea. Azkenean eremu guztietako ordezkariak izango dituena. Taldea beharrezkoa da. Persona bakarrak ezin du honekin aurrera egin. Hizkuntz mintegi bateratua. Berak finkatuko ditu hizkuntza arlo ez diren horien beharrak asetzeko oinarria. Berak lagunduko du. Eta berak egingo du hizkuntzen arteko uztarketa hori ere. Lehen aipatu dena, ez gara arituko prozedura zein den arlo guztietan behin eta berriz errepikatzen. Orduan, hain faltan dugun denboraren errentabilizazioa ziurtatzeko, ezinbestekoa ikusten da, hizkuntz mintegi bateratuak tarteak izatea, eta bera izatea nolabait gidari kontu honetan. Arlo guztietan hizkuntza helburuak finkatzea. Eta formazioa. Formazio ere klabea izan da. Guk zorionez, ikastolen elkartearen eskutik formazio ugari etorri zaigu, lehen aipatu da hizkuntz ekologiaren aritik, aipatu da hizkuntz proiektuaren garapena nola gauzatu, tresnak, Orduan, 16 urteko ibilbidea, gurea, oraindik ere horretan ari garena, egiteko pila dagoena oraindik ere, baina, ilusioa dagoena, eta nik uste merezi duen kontu bat. Eta hoxe.